zuretzat ekarri ditut loreak, harritzazu arren, behar zaitut. Zugabeen aizezer, ezer, arren eskatzen dizut nirekin itzultzeko. Bizitza ez da mugagabea, mugatua baizik. Bulegoan nagoenean albora begiratzen dut eta etzaitut ikusten, etzaudean. Telefonoari begiratzen diot, eta zure telefono zenbakia datorkit burura baina korapilo bat egiten zaite eztarrian eta ezin dizut hitz egin. Egunak joan eta egunak etorri gero eta tristeago nago. Bakardadeak ez da gauza honik. Bulegoa handiegia da niretzat. Zatoz maite. Ez bazatoz hile egingo naiz. Gaur goizean zure lagun batek deitu du bulegora. Ez diot esan bulegotik joan zarela. Bulegoan ez zaudela esan diot, geroago etorriko zarela. Ez dut itxaropena galdu. Paretako ordularia ez gelditu eginda. Eren egungo bostak direla esaten du. Ene bihotza ere ez dabil, gelditu eginda. Odola falta zait, airea falta zait. Erotu egingo naiz, gure artekoa ez toa, badakit, Udaberria ordea badoa eta uda badator. Parkea oso dotore dago. Zuaitzak ostoz jantzita daude. Loreek kolore ugari dute. Dena dago alai, ni izan bezik. Denak poza ekarri dakar. Odei zuriak joan doaz, poliki poliki. Gaur eguzkiak egun berri bat argitu du. Ni ordea itzalpean bizi naiz. Zure argia falta zait. zatoz nirekin maite. Zindagit bazkarianik prestatuko dudala. Bazkaldu ondoren platerak jasoko ditut, maia garbituko dut. Asteburuetan buruetan enaiz futbolera joango, zurekin kiroldegira baizik. Nahi duzuna egingo dut, zure zerbitzaria izango naiz. Erosketak ere egin egingo ditut, ez izan zalantzarik. Eta zehatz mehatz begiratuko ditut prezioak eta berapenetan hileran aurkituko nauzu beti Ezalduzu sinisten salduzu ez konfidantzarik nigan